Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ikusle entzule janarion maitale ongitorriak, Nafarroko janariak saio honetara. Gaurkoan, Xaloa Telebista, Amaiur herrira hurbildu da. Hain zuzen ere, Amaiurko errotan gaude, eta bertan, gaurko saioa, produktu berezi batekin hasiko dugu. Nola ez, gazta, bertako gazna batekin, etxelekua gazna, eta hortaz hitz egiteko, hemen daukagu Ana Mari, ongitorria, eskerrik asko gurekin edo egoiteagatik. Egunon. Egunon. Zer moduz, ongi edo nola? Ongi. Bai? Ongi. Pozte naiz. Ikusten dut, ekarri duzula, zuek lantzen duzen produktu bat, ekoizleak zarete, gazna edo gazta ekoizleak. Konta iguzu pixkot, etxelekua gazta, nola egiten duzuen, nun egiten duzuen, konta iguzu pixko bat. Pues guk baserria dugu Urdazubin, Zugarramurdi hurbilean, eta bizi guzian eginda gazna, ardi gazna batez ere. Duela 30 urte zen muntatu zena gaznategia, berez ama hintzen erten den bezala salto bat nahi zuela egin. Ama izan duzen sortzaile orduan, ez? Hoixe, bai. Azkenean behartzuten bilatu bertze lanpostu bat, eta pentsatu zuten etxeko produktua esnea, ardi esnea, transformatzea. Gu gara 6 anai arreba, eta orduan zen edo kanpora gatea lanera, edo zerbaiten muntatzea etxean. Eta orduan amak erabaki zuen gaznategia bat muntatu behar zuela. Berez bizi guzia inda gazna, familia indako, lagunen dako, eta gero denbora berean ere jendea pixkaten uhartu zen itentzela gazna etxelekuan eta hasi ziren galdezka. Eta orduan bide berean ja intziren lantzatu, eta orduan 30 urte ja gaznategia badela etxelekuan. Eta gazna egiten nahi zatela ja, 30 urte, gaznategia baserrian ondoan daukazute, ez da? Baserri lotua da, gaznategia. Lehen berez, etxean, barnean zen, muntatu zutelaik aita eta amak gaznategia, baina gero duela urte batzuk, anaia eta nien erabaki ginuelek etxean segitu behar ginuela nahiten, orduan ginuen pixkat etxetik kanpora atera, baina da lotua gaznategia. Bertan, ez da? Bai, hoi da. Erranduzu 6 anai arreba zaretela, eta horietatik zenbat lan egiten duzue? Orai, 3. Hiru, zatean? Bai. Lehenbizik erabaki zuen ardikin segitzea Xabierrek, anaiak. Bai. Gero ni berez ganitzen ikastera, ikasi nuen administrazioan eta ekonomikaz, eta hasi nintzen lanean bankatxe batean, baino ez nuen kusten ere burua, ordenadore bat. Ez, eta ordan erabaki nuen bueltatzea. Gurasoa konten. Eta zure bai? Ere bai. Guztoko tokian, ez da berdina. Hor ordenadoren egotea aintzina eta gero edo zure airera ibiltzea. Zure airera ez behartuzu segitu zure lanak, baino ja zure manerara. Orain zure buruaren jabe? Hoi, hola da. Eta ja badakizu zer nola egin eta ez? Bai, hala da. Azkenean ere bai suerte dugu, txiki-txikitik ikusi dugula nola egiten dien. Eta ezagutzen duzuela? Hoixe, bizimodu hoixe. Ederki, erran duzu ardi gazta egiten duzuela edo ardi gazna, ardi latxa beti, ez da? Bai, hoixe. Sari pila bat lortu dituzu, Konta iguzu pixko bat zer nun lortu dituzuen sari zeren eta ikagarri berezi da, ez bakarra hemengo aldean, baizik eta kanpoko aldean eta lortu dituzu baitere, konta iguzu pixko bat. Bai, egia da. Lehenbizik hasi ziren amata aurkezten inguruko lehiaketetan, hola Nafarro mailan, iten da beti abuztuan uartearakien, Nafarroko hartzainen besta, eta horri iten zen lehiaketa gaznena. Gero 2008an sartu zien jatorri izendapenaren barnean, Idiazabalen barnean. Eta ordan haiek eman zuten berri bat zela mundu mailan lehiaketa bat, gaznen lehiaketa bat, eta 2009an hasi ziren aurkezten gazna. Zuek hasi zinten? Aita eta ama, bai.
Eta orduan hasi ziren aurkezten, eta lortu zuten lehenbiziko aldiz aurkitu zutelek domina bat urrezkoa. Lehendabiziko aldiz aurkeztu eta lehendabiziko saria eraman zuten. Bai, ez dago bat ere gaizki. Ez, konten. Seinale gauzak ongi egiten ari zirela eta ongi egin da zeudela, ezta? Ematen du ore bat, hola lortzen duzulek, Noski, eta kanpoan lortzen duzulek ere, erten dute, zuri izenare hor barna agertuko dela, eta orduan azkenean. Eta gero ja... Hori Londresen. Hoxe. Baina baitere badituzu bertzetokitan. Bai, Atzerrian. ganden urtean ere lortu ginuen bertze domina urrezkoa Lyonen, Frantzian. Eta oire azkenean berezia da, zeren Frantzian bada uniz gazna mota eta handik ematea sari bat. Eta bertako gazta bat ezaguaratzia eta gainera baitere domina bat ematia eta horrek badauka ikarrizko meritu, ezta? Bai, konten patzen zara, zeren Frantziatik ere aparte etortzen da jendea erostera eta ikusten dute nola lortu dugunan domina bat, eta berei ere konten ikusten dutela domina. Zemajo, etxe lekua gaznategian bai erosi daiteke zuen gazna eta ikusi daiteke zer nola egin duzuen baitere lana, ezta? Bai, ala da. Etxera tortzen dena eta interesa patzen duna, guk iten dugu erekutsi, badugu hola argazki batzuk eta nola egiten den gazna eta gure lana, hoxe. Eta ikusi daiteke, ezta? Hoxe, eta gero bide berean ere bada leio bat eta handik usten da sala non egiten den gazna eta jendean nahi duenak egoten da ikusten ere. Eta orduan gustatzen zaio, zeren ikusten du momentuan nola egiten diren gauzak. Dena, ezta? Ikusten dut, etxelekua gaznak badaukala baitere bertze izen bat, bengotxea. Hala da. Bengotxea da berez jatorri izendapena duena. Eta etxelekua ere da Idiazabal mota, baina dire bi izen desberdinak, zeren jatorri izendapenak iten du bereziki jartzea izen eskatzen du izena aldatzea, ez da? Hoxe, bai. Oinarrizko izen hori aldatu barrekoa? Hoxe. Jatorrizko deitura hori kontzeko, ez da? Hoxe, hala da. Azkenean da dena jatorri izendapenak itentu kontrol batzuk eta bai ematen duela garantia konsumidorei eta orduan behar da beti... Naiz eta gazta berdina izan? Hoi da, hala da. Etxelekua eta bengotxea gazna berdina da? Gazna berdina da. Baina kanpoko jendeak ikusten duela jatorri izendapena badula gazna ba, ematen dio garantia gehiago, zeren ez gaitu berez ezagutzen. Ederki. Eta hemengo jendeak ezagutzen gaitu eta orduan iten dugu izena gabe. Ederki, hori ardi gaztari buruz, egiten ari garena. Baina baitere, egiten duzu behi gazna. Bai, hala da. Hoi, behi gazna hasi ginen uste gabean, izan zen duela urte batzuk garraio greba handi bat, eta orduan bagintuen etxean esneko behiak, eta nola etzien etortzen esne bila, hasi ginen pixka saiatzen behi gazna egiten. Irtere ematen esne horreri, ez? Hoxe, bertzena zen ondatzea esnea. Galtzea edo galera ikaragarri izango litzateke, hainbetze litro. Eta nola baginuen etxean gaznateia saiatu ginen, eta ordutik hasi ginen behi gazna egiten. Behi gazna egiten, eta horrek ere ikarrizko harrera ona izanen du? Bai, egiarteko bai, da ardi gaznati desberdina, baina... Suabeagoa, ez da? Suabeagoa eta gero da guriago, eta orduan ibiltzen da uniz sukaldatzeko. Beroakin iten da urtu, labean edo ere bai, taloak egiteko ere azkenean urtzen da eta hortako ibiltzen da uniz, bai. Ez duzu behin egiten bi nasketak, behia eta ardi esnea, nasita ez duzu egiten gaztarikan, edo bat, edo bertzia, ez da? Hoxe, bai, ez dugu nastekatik ez. Utsa behiena edo ardiena, bai. Ba, Ana Mari, eskerrik asko haunitz zure azalpenagatik, orain erranduzula eta behi gazna, Amaiurko errotan gaude eta behi gazna eta taloa edo juntatu ezkero bokadu elegantia indaiteke. Hori dena ikusteko orain Felipekin juntatuko gara, Aiztin Erramazal eskerrik asko haunitz. Ezergatik. Munduko zorterik onena opa dizuet. Mil esker. Eta segiongi, zaindu. Mil esker. Guazen, egomar gara orain Felipekin ea zer daukan berak guretako prestatua. Bai, guazen. Venga, berte. Bueno, Felipe,
Eskerrik asko zure gonbidapenagatik hementxe gaude, zure errotan, Amaiurko errotan edo. Konta iguzu pixkot, unat hurbiltzen dena, zer aurki dezaken edo zuek zer eskaintzen duzuen Amaiurko errotan? Pues bueno, gu hemen Amaiurren badugu agroturismo bat, bale? Azkenean errota, Bai? Egiten dugu irina, arto irin ekologikoa, gero aktibidade moduan egiten ditugu talo tailerrak aurrendako, bisita gidatuak, errota, dolarea eta herriari, eta gero daukagu Sabaian landetxea. Plana konpletoa. Bai. Taloa, bisita gidatua, tailerrak denetatik badukotze. Bai. Irina kontua hitz egiten ari gara, pixkot kontatuko diguzu zer nola lantzen duzun hartu hori, edo zer egiten duzun hartuotatik, lortzeko ja irina izatera? Pues, hau da errota hidrauliko bat, bale? Eta urakin mugitzen da. Orduan, baditu harri batzuk, harri gorrikoak, hemen baztango harri mota honetakoa. Bai. Eta horrekin, pues, ura pasatzen da azpitik, Bai. mugititu harri batzuk, Bai. eta irina sortzen da, bere bien artean lortzen den frikzio horrengatik. Orduan, ura irekitzen dugu. Eta ura pausua emaiten diozu eta... Ura pasatzen da, mugituko du azenia bat, azpian dagona, Bai. eta gero ardatzak, igoko da gora, aritzeko ardatz bat, eta mugituko du goiko harria. Eta gero kalakak inden du jo, kalapatxan, eta botako du hartoa mantxo-mantxo. Orduan, eroriko da, buelta emanen du, irina sortuko du, eta zurrutetik askara eroriko zaigu ja harto irina. Irina hau da integrala. Berez, harto osoa, ale osoa sartzen dugunez, azalduna da. Eta gero gu zetabeakin, pues, pastuko dugu zaiak entzeko, azala. Azal guzti hori kentzen duzu eta uzten duzu behar dena taloetiko goxo-goxua, eta irin hori behar da azaletan gabia. irina fina izatea, bale? Eta gero irin honekin, irina fina eta egin berriakin inden dugu azala kendu. Berez, taloa egiten delako azalgabeakin, bale? Orduan, pasatzen dugu zetabea, eta orduan kenduko dugu azaltxoak. Horrekin lortzen dugu, pues, irin puro bat edo azalgabea. Berez, errota egiten du oso fina, baina honek azal hauek behar dire kendua talo egiteko. Bai, abin gelditzen dire sobera azariak edo zakarra. Orduan, hau erabilaiteke irin hau beste gauzen dako, beren azalakin. Baina taloa egiteko behar da azalgabea izatea. Eta gero, lortu dugun irinakin, hau botako dugu gatza, urrepela, eta eginen dugu masa bat edo ore bat. Hau utzi bar dugu pixka bat, ontzen pixka bat ola lotzeko beto, eta gero bolak egingo ditugu, eta inen dugu zanpatu eta ziko eta egin. Eta orduan hor ditugu hemen behar diren ingredienteak, ura, gatza eta irina. Itzaliko dute errota. Eta hasiko gara ikusten pixka bat ze behar dugun taloaren barnean sartzeko ere bai, sartu beharko dugu zerbait. Hori da, ikus behar dugu orain. Talo, zer nola egiten duzun, irinarekin, eta zerekin betetzen duen ere bai. Zeren eta hemen betetzen duzu hainbat osagaiekin, ordun. Ikusi bezagun? Badugu txistorra, badugu xingerra, badugu txokolatea eta gazta eta gero naziak. Aitzongi, bagoazen, bai? Bueno, Felipe, ja mai gainean ditugu osagaiak, hasi egitezen? Hoixe, hemen orduan, badugu errandugun bezala, irina, gatza, fina eta urrepela, bale? Bueno, irin honek ez du gluten. Horregatik, erabil dezake, zeliakoak jan dezakete. Batzutan nahazten dute. Guk ez dugu nahazten, irina dugulako egin berria. Jendea askotan sartzen du garia, irin hau zaharra edo lodiagoa duelako. Orduan. Fresko eta fina dilikan? Ez da erabili behar. Ze gertatzen da, adibidez gu egiten dugunez mantxo, ez dugu problemik. Gero ferietan eta lokotan pizten duten ez oso fuerte, askotan gariolek lotzen dut ez da lehertzen taloa. Lotzen du gehiago masa, orduan, egin berria balin bada,
ezetasun bat dauka. Ja. Aleak daukan ezetasun propio horrek. Aha. 14 gutxiko labe. Saltzeko hola dute beren humedadea. Ja. Eta orduan, humedade hoi, ere bai gorde dezakezu ontzi batean, hozkailu batean edo kongelagailu batean, eta zuk ireki edatera, eta etxean gorde mantendu freskotasun hori. Jendeak nahi bali mundu gero etxean egin edo zerbait ere, bale? Ni orduan ur beroa erabili bar da, zergatik beste irinekin erabiltzen da ur hotza, baino honek ez duenez glutena inbar du lotu, eta lotura hor lortzen da hobekiago ur beroarekin. Ni ikusi dute bat ematiten duela hotzakin, baino berez hola ez da egin behar. Egin dezakegu nahi dugun gauzak, baino Zuk egin behar duzu, zuk egiten duzun moduan. Egin behar den moduan. Horixen. Orduan, epela zer erraten da, txeko grifoa, patzen dugu beroa, Bai. gu eskua sartu behar dugu barnean, orduan ezin dugu irakiten jarri, Ez bestela erre eta erreko ez. gara. Vale. Batzuk, egosten dute zatik Ameriketan eta hola, berez guk egiten dugu irina idorrean. Bai. Baina Ameriketan egiten dute freskoan, orduan txatute ura eta kalakin, kareakin, Bai. eta egiten dute egosi, orduan kare horrek kentzen dio azala. Eta orduan egiten dute, ore hori egiten dute bere ur horrekin eta kare horrek ematen dio elastizitatea. Ja. Orduan erraten da mazapan eta olako Bai. komertzialak saltzen direnak, bale? Masa madre eta horrelako... Ez, da mazapan deitzen zaio Ameriketatik ekartute irin bat, ja dagoela prekozinatua eta prestatua. Aha. Eta urakin, erresago egiten da ez da purtu eta nahiko elastikoa. Ja. Horrek beraiek betidanik Amerikan egin da dagoela. Horrela egin da. Kareakin. Ja. Orduan, beraien dako da normala, baina gu hemen prozesua neolitikotik dugunez, alea idorrean gure klimangatik Bai. dugunez bi denboraldiak oso markatuak, gu ez dugu hartoa urte osoan landan. Orduan behar dugu irina egin eta gorde, ordegatik behar dugu sekatu edo idortu produktua. Orduan beti gu kontinente honetan egin dugu idorrean. Ja. Horregatik gu behar dugu gure pelakin sartu. Nahasi, Ameriketan ere bai indana, baina hau da gauz bat eraman dela hemendikan. Ja. Beraiek berez egiten dute, zati beraiek moduan. hartolandak dute urte osoan. Ja. Bale? Orduan, ni gutxi gora bera, kilo baten dako, 800 mililitro ur epel. Eta 20 gramo gatz. Gero, karo, Konforme. gu sartzen dugu kolesterola barnean. Ja. Orduan, karo, horrek batzutan dauka gatza. Eta ezin dugu bilatu punto gatzana, zatik igual xingerra edo batek gatza gehiago du, eta ja... Bai, hori ezin da kontrolatu. Hoxe, horregatik, hobeto da pixka gutxiago gatza botatzea, erabili behar dugun gure produktuekin erabiltzeko, bale? Baina, bueno, puntua dezakezu 22 edo 23an, baina hoi bakotxan ere, nire erretundu gutxi gora bera, 20 gramo gatz, kilo baten dako, eta 800 mililitro urrepel, hor nahazten da, iten da masa bat eta hori bat, eta trapu bat jartzen dugu, eta utziko dugu rato bat, pixka bat lotzeko, eta asko lehen usten zuten egun batetik urrengo gunera, baina hori gertatzen dena da fermentatzen duela. Hori da, une fermentatzen du, eta... Ja, lehen betetzen ziren asko, horrekin, eta sabelak betetzen ziren, baina gu orain ja ez dugu hori behar. Gu ja behar dugu orain... Bai, beste lanetiko modu bat edo. Momentuan egitea, orduan, usten dugu rato bat, eta gero horrekin inen dugu bolak, eta eginen dugu zapaldu. Bueno, batzuk zapaltzen dute egur baten gainean, dela talogileak ikusten ditugunean, normalean leku gehienetan nola egiten da. Hemen baztanen, gure zonaldean, erabiltzen dire trapuak. Eta trapuen gainean egiten dire taluak. Eta hola, trapuen botatzen dugu trapuakin. Da ezberdina egiteko era, bestela ikusiko dugu egur bat makil batekin, eta hoi mugituko da, eta taloa bilatuko da puntuan iskinetan eramatea, ez? Ferietan ikusten dugu, buelta ematen dutena, irinakin, eta hola, ez? Bueno, bakoitzak egiten du bere lekutan. Modo desberdinak, gauz berdine edo lortzeko, modo desberdinak. Bueno, azkenean gure euskara bezala, ez dugu hitz egiten leku guztietan igual, postaloak ere ez dugu egiten denak igual. Hori ere aberastasuna da, toki desberdinetan, gauz desberdinak eta izkiera desberdinak. Guk erabiltzen dugun, egiten dugun taloa ere ezberdina da. Guk hemen behi gaztakin egiten dugunez, erdibitzen da. Eta orduan ez da tolestua eta biribildua.
Orduan, bueno, ikusiko dugu Aizatu egiten da, eta orduan erdian sartzen duzu. Zatik hemen badago esaera bat, erranda, talo bat ez bada pusten, ez da talo bat. Ja. Eta normalean jendea ez du ikusten pusten dela. Baina, bueno, hoi da gutxi gora bera lortu behar duguna, batzutan igual masa ez da dugu denbora asko guzten, pues igual ez da pusten hainbeste, baina, bueno, azkenean egiten duguna da, mantxo egin erdibitzeko, bale? Eta egiteko. Bueno, hasiko gara orduan. Bale. Gatza pixkat botatzen, bale? Bai. Eta... Gatza fin erabiltzen duzu? Bai, azkenean, bueno, itema dute jendea, adibidez, kilo oso bat, bota dezakete gatza uran. Zatik badire ontzi batzuk jartzen duena, ur kopuruan neurtzen duena. Orduan hor botatzen dugu, eta ja, egonen da, ja, nahastua. Nola askotan egiten dugu ontziak, eta ez dugu hoi pisatzen dena, gu ja dugu neurri hartua eskutan, eta orduan egiten duguna da eskuz eta erabiltzen duguna, bueno, pues, azkenean gu asko erabiltzen dugunez, pues, hartzen dugu. Otxura duzu hartu eta jala dakizu zenbat eraino. Bestela, jendea, pues, adibidez, egiten badu etxean, ez du erabili behar duen irin guztia. Zati jendea normalean pasatzen da urakin. Orduan, gero ja, ez bali mauzu, ja... Bai, gero zanpatzerako ez bali mauzu irine pixko bat? Hoixe, eta gero urtzen bat zaizu gehiagi, pues ez duzu korregitzeko gehiago. Orduan, gutxi gora bera inen dugu. Felipe, zenbat urte dara mazkizu opile egiten? Pues ja, 11 urte. Opilak edo, taloak edo, Bai, hemen taloa. Hemen talo, gu gure aldean, gure alderdian, opila eraten dugu, bai. Zenbat, bai, hori zenbat urte dara mazkizu? Pues 11 urte, ja. 11 urte? Bai, ja, emazteakin, 11 urte dara magu, egiten, eta, bueno, konten. Zure emaztea eta bion artean, eramaten duzu Amaiurko errota, ez? Bai. Bien artean. Bai, bien artean, hasi ginen, eta, bueno, oso... Gustora? Bai. Azkenean herrian, geratzea, bikoteakin egotea, eta, bueno... Denez da, bertan lana, bertan familia, eta zuri eta zuei gustatzen zaizuen gauz bat egiten, ez da? Bai, azkenean, bueno... Tradizio bat, ez ginen sortu hemen errota batean gu, zatik errota ez da gurea, ez, hau da herriana, baina azkenean lortu dugu lanbide bat, gustora gara, jendea oso gustora joaten etortzen da errotara, gustora joaten da, eta orduan, pues bueno, azkenean zuri jendea gustora balima dago, zure bai gustora zaude egiten duzun lanakin, ez? Gustora nola ez egon, ez? Zuek eskaintzen duzuen gauz pilekin, bai. Aiztin erran duzu, egiten dituzela bisita egidatuak ere, Amaiurko herriak, naiz eta herri ikarrik izan, ikarrizko historia dauka. Bai, oso... Nafarroko erresumaren erran daiteke azkeneko eslaboia dela, edo, ez? Eta zuk egiten dituzu bisita egidatuak. Zer konta dezakezu hemen, zer ez den gertatu eta zer daukazuten? Pues hemen kontatzen dugu errota, kontatzen dugu ze harto mota zauden, ze nola kontabilizatzen ziren, nola kontuak egiten ziren lehen errotan eta herrietan, nola etortzen... Barkatu, zeren eta errota berez herri guziena da, orduan... Herri gehienena. Etxe bakoitzak edo nola egiten zuen... Etxe gehienek, ez guztiek, badaukate porzio bat. Eta orduan beraiek lehengo ohituretan erabilitzakete beren errota. Azkenean egiten dutena da alokatu errota zain bateri. Hau da, azkenean da tradizio nahiko izkutatua, beraiek eramaten dute herri guztiaren 10. bat. Orduan, hau tradizioa da familian mantentzen dena. Batek igual geratzen da errotakin eta besteak tradizioi eramaten dute beste lekutara. Alokatzen dute, hartzen dute, etortzen da herria, eta laka baten truke arroba bat egiten dute irina. Edo hartopikorra apurtu animalien dako, edo... zer den. Eta orduan, herriak alokatzen zuten, edo 40 portzio horiek alokatzen zuten errota zainari, eta bera ekiten zuen irina, eta gero ere bai, kanpoko jendaren dako, berak bere produktua zuk ekarri dezakezu, baino ere bai, berak ekartzen zuen, eta saltzen zizun zurizek adibidez, animalien dako zebada asko ekartzen zuen, garagarra, eta orduan berak egiten zuen irina ere bai hartoakin, edo gariakin, edo garagarrakin, edo zein gauza.
Eta gero, bueno, ere bai badugu dolare bat hor ondoan, dela Nafarroan geratzen den bakarra Hori erakutsi behar diguzu, modelo horretakoa, bai. Bakarra geratzen bari bada ikusi behar dugu. 1750 urtekoa, eta gero ere bai iten dugu herrian zehar, erakusten dugu pixkat herria, zetik herri oso polita da, nahiz eta txikia izan, oso polita da, oso txukundua dago, eta orduan, jendea gustatzen zaio, olako herriak ikustea, baztan etortzen den jende gehiena, harritua geratzen da, nolako garbitasuna, txukuntasuna dagoen herrietan, eta inguruan ere bai, eta beren arkitekturakin erakusten dugu ze motak diren, ze garaikoak, indianon gauzak, eta gero ja, pixkat ja historia, azkenean amaitu du historia pilo bat Nafarroko Erresumaren inguruan, Hori da. gaztelua, erakusten dugu gazteluaren zati guztiak, nola intzen zen azkeneko guda hoi, Erresumaren azkeneko guda, Bai. eta gero ere bai, orain dago ere bai aukera ere bai, han gazteluan aurkitutako gauzak museo batean erakustea eta ikustea ere bai. Eta orain utzi dugu ja, rato bat hau utziko dugu pixko gehiago, baina bitartean eginen duguna da produktua, sartu behar duguna, bale? Bale. Ze osagai sartzen dizkiogun gure talo edo gure opilari, ez? Bai. Eta zer erabiltzen duzen? Pues lehenengo gazta bat, izan behar da, gazta bat freskoa, bale? Kremosoa. Kremosoa, gero... Behi gazta. Behi gazta, xingerra. Gu xingerra. Bai. Irugiarra edo... Ongi, guk ere xingarra baiten dugu. Ongi errana, bai. Gero ere bai, txokolatea, jende asko jaten du txokolatea, eta ere bai, txistorra. Naiz eta hau da famatuena, talo guztietan, da erregea bezala Euskal Herri osoan, guretako gazna da erregea. Baztandarrendako edo? Gazta. Gaztakin. Bai, hemen ez dugu ikusiko jendea txistorrako talo bat jaten. Ez, Ez da ikusten. Aiba. Jende zaharra ez du ikusten. Janen du opil bat, harto opil bat, ja igual antzeko, boio antzeko bat, txistorrakin janen du. Bai. Bale? Ondoan, baino ez du sartuko barnean, orain gazteak bai, baino. Bai, Nengo jendea ez zuen ohitura sartzea txistorrakin. Aiba. Baizik eta txingerrakin eta gaztakin bai, bi hauekin bai. Bale? Bueno, orduan... Erabiltzen dituzun produktua baita Nafarroko produktua dire? Bertako produktu eta... Eta orduan hasiko gara lehenengo, xingerra egiten. Hemen dugu xingerra, ingo izuet talo bat hemengoa dena, gazta hutsa, bale? Eta gero beste bat, nazia, txistorra gaztakin eta irugearrakin. Orduan, piztuko dugu. Eta hasiko gara... Orain, xingarrak eta xistorra. Bai. Ni bitarte joan nahi xistorra mozten? Bai, zatitu lau puska. Zatikinen dugu erdibitua eta... Bai. Amaika urtez, opilak edo taluk egiten. Amaika urtez ez dauzu ikasi, zuzu sekulu ikasiko. Gargero zemateko pilpilek izan duzu. Hasieran izan ziren nola pixka bat. Baina, hasiera guzti izakin dire. Guztiak. Ez dire erraxak edo dene badukate bere historia, ez? Ni moldatzen naiz laizter gauz guztietara, naizko kamaleon nahi. Baina, segituan... Hartzen diozela itxura edo. Bai, gero indugu, hoi mekanizatu hobeto, errexago egin guretako edo, produktua hobetu. Lanak ere arizaren moduan, erakusten du bete nola egin. Bai. Jotu eta hobetu eta berak erakusten du lana. Nahiz ikasi gauzatik egin, gero berak erakusten du, ez? Zer nola egin edo. Azkenean gu, indugu masa asko kendu, azkenean jendea eskatzen duena gutxi gora bera moldatu zatik. Jendea ohitua dago talo bat, azkenean gero talo diagoa. Sendua edo, ez? Eta buiti gina. Hoixe, orduan indugu guzti hori kendu. Zuen talu desberdina da. Da finegu eta ohikixo gina, ez da? Aizatzen dena. Nik pentsatu, adibidez, nik talo bat egiterakoan behar dut gutxi gora bera bukatzeko 15 minuto. Bai. Eta ferietan iten da segituan, 2 minututan. Orduan, mantxo egiten dugu, eta nik, adibidez, 7 edo 8 minuto plantxan egoten denean, irekitzen dut, eta oraindik dago gordinik. Osea, behar da denbora. Hau da, produktu bat, hartoa da, produktu bat,
oso astuna dena. Ja. Adibidez gu pisatzen dugunez, adibidez arrobetan, zeman neurtzen duten bakoitxan pisua, Bai. artoa da gehien pisatzen duena. Orduan, garia eta beste guztiek, baina askoz ere gehiago pisatzen dute. Bai. Orduan, astunagoa da. Eta astun hori iten du, behar duela gehiago egostea. Denbora gehiago behar duela egosten eta... Claro, adibidez pizza Eta bate... estomakaren dako ez geratzea sobera pisua do, ez? Bestela, gordina daten baduzu, azkenean astuna da. Bai, digestio egiten da. Hoxe, kostatzen da pizza pila. bat egiterakoan adibidez, garia erresago sukaldatzen da, Bai. laizterrago. Orduan, zu egin dezakezu laizterrago, eta zu jaterakoan ez daizu astuna. Baina masa hau astunagoa denez, behar du denbora gehiago. Bestela, karo, garaian gozea zegoenez, osola jaten zuten. Eta, karo, zuk... Betekada hundigu edo Hoxe. lortzeko. Zuk lortzen duzuna da, hobeto da, zure buruan dako, betekada bat izatea edo gozea izatea, psikologikoki. Orduan jendean nola gozez zegoen, betetzen zen eta orduan masak egiten zen aurreko gunean, fermentatuak, lodia, gordinak, hori egiten duen kriston sabelakada eta, bueno, gutxienez psikologikoki beraien dako da produktua eta orduan askok orain dute, no, eske gustatzen eri lodia. Karo, zu hola janduzulako. Ja. Baina zu azkenean produktu hori gehiago jateko, hobeto da zerbait gehiago ditea, orduan errezago jaten duzu eta gehiago jaten duzu. Jendea jaten dut alo bat eta betetzen da. Igual ongi baldin badago gina, jaten ditu bi. Ja. Baina... Zuk egiten duzu mimatu produktua ditzez gehiago, ez dainen pisua ez geratzeko eta jendik ere gustora goiateko, ez? Jende asko tortzen da eta erraten du, igual kuadrilla bat tortzen da. Bai. Gara, nik ez dut jaten zati, niri, gero, kriston Betekada tripako mina ematen dit. Ja. Jaten dute eta erraten dut, hau ez nago ematen hori. Ongi asentatu zait edo, ez? Hoixe, gero ere bai txistorra, jende asko jaten du txistorra, eta karo, olioakin, taloakin, gordinakin, eta hola, eta ezaio ongi sentitzen. Pelotazo. Baina... Bai, sabelen dako, eta gu zein dugu orduan, pues pikatu txistorra. Eta orduan, txistorra horrek pikatzerakoan eta gu sartzerakoan barnean, bai. Berak duen grasa hori edo olio hori zeiten du, masak txupatu. Eta orduan, jaterako orduan, ez dago hain oliostatua. Eta batzuk erratu dut, jo, niri gustatzen zait gehiago, txistorra osoakin, bueno, nik egiten dut hola. Jende asko eta bere zergatik gehiengoa nahiago duelako. Eta niri gainera gustatzen zaitalako gehiago. Orduan nik egin behar dut zerbait, niri gustatzen zaitala. Eta zer pixkot ezberdina baitere, ez? Claro, haude ohituak beste gauz batzuk jatera, eta orduan... Zer gano nizun, gariekin egindako opila, sotopila ditzen zaio, ez? Bai, sotopil. Eta hori egiten zen, ogi egiten zenean, bai. Ogi egiten zenean, hartzen zitzaion puska bat, eta egiten ziren sotopilak. Eta sotopilak ere bai egiten ziren gehienetan gaztakin edo xingerrakin. Ez ziren txistorrakin egiten. Ja. Orduan, bueno, hoi zen, nola urtean zehar ez zuten jaten hainbestetan ogia, pues ogi masa bat zegoenez, pues kentzen zen puska bat egiten zen, eta ziren txikiak, borobilak taloa bezala, dibitzen zirenak eta sartzen zirenak ere bai barnean. Eta gehiago agontzeko modukoak ere. Bai, bueno, ja dugu orduan produktua, bai. Eta orduan goazen masa taloa egitea. Vale. Bueno, Felipe, bai gainen ditu berriz ere aizten egindako masa eta horrekin hasi behar dugu ja talok formak edo ematen, ez da? Bai, orduan hartuko dugu zati bat, bale? Gero inbar dugu, bueno, hau gogortzen da pixka bat kanpotik, orduan inbar dugu landu. Azala egiten zaio pixkot lehortu, eta inbar da pixkot landu, ez? Gero egiten da barnetik bigundu, baina gero kanpotik egiten da olako kostra bat ezala, eta orduan inbar dugu berriz bola bakoitza landu. Segundu batzuk egiten dugu mugitu, homogeneo egizateko pixkat masa, eta, bueno... Esku lehorrak beti, aukitzerakoan, eta nahiko beruek ere bai, ez? Zeren eta hotz-hotzak balima daude ere... Bueno, ja temperaturakin daukaguna, gero orain hasiko gara irinakin, eta hasiko gara zabaltzen. Hau da lehen erraiten zenuena, behar dela pixko bat bazterren utzi, ez den dena.
Hoxe, behar dugu Masa- azkenean, buelta eman. Claro, askotan egiten dute, pues, buelta eman eta buelta eman. Gu ez dugu buelta eman beharrik hola. Ja. Egin genezaken hola hartu eta Bai. eta buelta eman hementxe berean, ere bai, bale? Baina azkenean zabaltzen da, irinakin bi aldetatik zabaltzen da erresago, Baina, bueno, gu trapuan dugula Algodoiezko ohitura trapua, egitea hola, eta hola ikasi dugu, eta gero manipulatzeko jendea etxean, claro, plaka batekin tortzen da, purtzen zaio alde batera bestera, claro, manipulatzeko izan behar da trebetasuna. Ja. Orduan honek ematen dizu, pertsona batek egiterako orduan, nola sartzen dugu esku azpitik gero, pues, beraiek egiten dute erresago. Eta orduan orain, mantxo egiten dugu, pues, fina egitea, jende askotan erraten digo, eske masa hoi da lodiagoa. Ja. Eta ez da lodiagoa. Gu egiten dugunean masa da fina. Baina, ematen dugunean denbora, gorputz hartzen du. Eta orduan jendea erratu dut, eske zu egiten duzuen masa lodiagoa eta gero irekitzen duzu, ez, masa iguala da. Baina nik ematen dio denbora. Eta denbora ematen denen arrotzen da. Horregatik arrotzen da. Eta airea sartzen da bere masan artean, eta orduan, gu talo bat egiterakoan, irina balimada freskoa ez da apurtzen. Baina irina balimada zarra, hau apurtuko zitzai. Ja. Orduan, elastizidade hori, erran dugun elastizidade hori, Bai. mantenduko du freskoa delako. Bale? Freskotasuna... Hoxe, orduan orain botako dugu plantxan, orain errestasuna dugu botatzeko orduan. Bai. Bale? Eta orain utziko dugu rato bat, hasten egosten. Plantxa hori Vale. bero-bero dago. Hoxe. Eta- Bero utzi behar dugu, karo, gu daukagun plantxak ez dire etxean dutena bezalakoak, ez? Bai. Bale? Orduan, jendea, bali badu adibidez, etxean sartagi baten egitea, nik erratu duen sartagia etxeko nena. Izan behar da oso antiaderentea duena. Antiaderentea, berri-berria. Hoxe, marra gabea. Zatik, adibidez, niri gertatzen zaite hemengo landetxetan, hemen herrikoan, pues batzuk erratute, esplak, azaltzen diezu nola egin behar den, eta gero erretzen digute hemengo sartagiak gure etxean. Ja. Karo, eske izan behar da, ongi zaindua dena, ez normal bat. Edo ez zarra eta ez ondatu dagoena, baizik eta Hoxe, berri-berria. berri-berria. Ez da gaizki edo txarra dagola, baizik eta ez dela hortako erabiltzen. Ez krep bat adibidez egiterakoan, Bai. erabiltzen duguna ongi, pues, ez itxasteko, ez? Bai. Pues, hoi erabili behar da. Eta orduan, pues, botatzen dugu olio pixka eta kentzen dugu. Gu dauzkagun plantxak ja daude prestatua gauz horiek egiteko, bale? Aha. Horregatik, askotan, karo, gu ferietan ikusten digun plantxa, bueno, pues, Bai. porque jendea ezin du kriston plantxa bat erosiolako, ez? Bai. Dire suba azpitik, Bai. ez? Gaza azpitik, eta holako burnizko plantxa Handi bat zen, hoxe. ezta? Bai. Horiek, karo, kromo dutenez gainetik eta holako produktua dutenez gainetik, Bai. ez dute holako gudukogun plantxan bezalako finura edo orduan hartzen dire pixka bat. Orduan taloak ikusiko dugu batzutan. Itxiek egiten direla. Bai, itxasten direla eta ferietan noietan normalak, zeratik, karo, ezin dugu solako... Bai, feritara ezin dela eramin, hemen Hoxe. erabiltzen den plaka hori. Hoxe. Aha. Bueno, beste bat botako dugu. Zuk talo bat hasi eta bukatzerako 15 minutu dole erranduzu behar dituzula, ez da? Bai. Orduan, zure errotara datorrena talo bat jatera, normalean telefonoz deitu egiten du, deitzen dizue, eta eskatzen du, hori, hemendikan ordu herri betera, noizko nahi duten. Hemengo jendea, Bai. ohitua dago, pues, gu daukagula, denbora bat ezin dugula, ez dakizen bat talo egin ordura orden batean, Bai. eta badaki gutxi gora bera, pues, ohitura duelako etortzeko, ez? Orduan Bai. deitzen du, eta ni ez dakiz hortutarako behar ditut, hau, eta etortzen dire, gu ematen dugu ere bai taloak eramateko etxera, Bai. plater batzuekin eta hola, eta beraik etortzen dire, eta ja dut etxean, edo ere bai eskatzen dute, eta eskatzute maila. Aha. Claro, Erreserbatzen hemen- alda, bai, maila erreserbatu edo daiteke etxera. maila eta etxera joateko ere bai. Bai. Jende atortzen dena, pues, turistak eta holako, Bai. pues, askotan, landetxetan hori erraten dute. Bai, deitu dazue, zatik ez dute pues, hainbesteko lekua, eta baino batzuk agertzen dire, Bai. agertzen dire, eta nahi dugu, eta orduan, pues, itxoin behar dute batzutan, igual betea dagolako edo ez badigo dago betea, hartzen dugu maila eta gutxienez, pues, 15 minutu itxoin behar dute minimo. Claro, adibidez feria batean, egoten zara fila batean, egoten dire batzuk Bai. ordu bat. Bai. Baina hona tortzen direnean, askotan nahi dute, oie,
ja nahi dute beren produktua segituan, pues, Ja, hau ez da bokadillo bat. Hoixe, Eta- txanda izan behar da, bali maitut mai batzuk beteak, Bai. pues itxoin behar dute, pues, Bueno. bere erratua baino. Bueno, egiten dutena da, jan behar dutela gustora, errota batean, zati azkenean gu ez gaude ohitua hemengo produktua egiten den leku berean jatea, eta honek pues, badu beste... Bere xarma. Bere xarma badu, azkenean errotan Hori da. berean jatea, jendea, badire batzuk orain, COVID-en movida honekin, Bai. ezin dugunez barnean jan, ez direla etortzen. Nahi dutelako, barnean jan, errotan berean jan. Ja. Gustatzen zaielako, Kanpun bertan badituzu baita mailak, bai, baina nahi Eta- dute barnean jan. ja, baina hori ezinezko Jende baita. zaharra badu, pues, bere maitasun arrotari, eta orduan, Bai. ez eske guina nahi dugu barnean jan, zatik errotan, jo, eske gustora gaude errotan barnean, bereik bizi izan dutelako errotak, eta Ja. orduan, pues, nahi dute Bertan- barnean Ja. jatea. Halere, zure portxe horretan metro batzeko desberdintasuna dago, kanpoan eta barruan ez Bai, dago ere bai dugu horrelako atzekale errotak osoan izana. ditugu mailak eta hola, baina, karo, orain distantziekin dugu daukagun problema barnean adibidez da, Bai. denak zizailuak direla. Denak Ja. paretan lotuak daude. Ja. Orduan, hemen ezin dugu mailak mugitu. Mailak daude ja lotuak paretan. Bai. Orduan, karo, kanpoan ere egin dezakegu, baina Ja. zer gertatzen da, gu produktua hemen berean egiten dugu, jendearen aurrean. Bai, Jendea nahi du ikusi, bai. nahi du jan, eta nahasten dire jendea guztien da. Bueno, hori toki guztietan orain dagoen Eta orduan, afera da, pues, eta horretara Bo- oitu betu ezagit Movida da. inen otegaren guretako. oitu betu, baina hori kontuan hartu behar dugu ezin dela Bai, betze. jendeak gero, pues, ez da iguna gustatzen guri guraso bezala egotea, ez? Erraten jendea nola konportatu behar den, eta nola Ja. egon behar den, eta azkenean da, komplikadua, leku, pues, estu batean, pues, nolako gauzak itea. Bueno, denak ere ulertuko dugu, nahi eta nahi ez, Bueno, hala dela, egoera, Denak ez detekit ongi ulertzen dute. Bueno, ja ongi gozia dago eta orain erdibituko dugu. Orduan. Hau laban batekin, iten da. Gero jendea kontua hartzea... berua dagoela eta ez erretzeko, ez? Karo, jendea uste dut, baina ni dauto oitu eskua. Baina hartzen duenen jendeak entzen du eskua, eta labanakin gero ez, Bai, istripu bat ez izatea, Beten dut hau dena ze erdibitu, ze ongi. eta orduan, iten duguna da orain, pues, Behi gazta hon bat, inen dugu bat, gaztakin bakarrik, adibidez, ederki. Eta hor du, orain bere denbora behar du, bi aldetatik ongi urtzeko, Hori berriz ere plantxara. bai, eta hau da, deitzen duguna marrakuku. Marra? Marrakuku. Marraku. Dela, gazna urtuakin, Aha. bale? Vale? Orduan orain, ja hartuko dugu. Voilà. Eta bain jaimar duzun hasi zeo zer gehiago. Hoiz, ja sartuko dugu berriz. Gaztakin. Adibidez. Gazta sartu behar dugu, baina Bai. ez igual hainbeste, bestela gaztakin bakarrik geratuko zen, eta zuen beste eta poderik izan. Baina, bueno, hola zen, gutxo gora bera. Ederki. Orain, bueno, sartuko dugu alde batean adibidez sinel pixka bat, Bai. bale? Eta bestean txistorra. Sartzen duzu dena pitxikatua, erraisago eta Bai, jateko, gero, eta gazta sartzen da barnean, eta bai. ja nahasten da... Dena egiten da nasi. Hoxe, hobeta. Ja, dugu ja, normalean biak batera ez dugu jartzen baino. Iten dugu bat edo beste, baino, Bai. gora ikusteko pixka nola geratzen diren bi produktuak, Aha. horren barnean, eta orain
sartuko dugu. Eta orain ikusiko dugu nola gaztak markatuko digu, nola inbar dugu. Nola urtutzen den dena, bai, eta... urtzen da pixka bat, emanen diogu buelta, urtuko da dena, zapalduko dugu, eta nola gaztak daude lauki forman egina, gurutze forman, zatituko dugu hola gaztak iten dugu bildu produktua, eta ezin hori txistorra alboetara, edo... Bueno, pixka bat. Ulertzeko da, 15 minuto joatia, zabeiten? Orain ikusten da, badula dana. Bai, da ezberdinak, karo, niri hainbestetan eskatu naute joatea herrietara, ferietara. Jende asko etortzen da, eta etorri nire herrira, eta baina honekin ezin gara herri batera. Hoi ulertu behar dute da, hemen gauz bat jateko leku batean, ez da ferietan, zatik hau egiteko behar du bere denbora. Orduan, hau ez da abiaduran egoteko produktu bat. Bestela ezin da erdibitu, eta zuek bertze modotera lan egiten duzula, eta ez dela feri batin erakusteko... Feria dute bere lanpostuan, eta gu dugu hemen. Bueno, hemen hasiko da hemen ja kasta erdia urtzen, eta orduan ematen duzu ja buelta. Inen dugu buelta. Eta hemen igual ja zira pixka bat ja esto, eta manen dugu buelta. Eta itxoingo dugu ja dena urtzeko, eta ja busketan zatitzeko, eta... Badakizu ni bi haurdunaldi izan dituen, eta bitan ikarrizko txirrintan neukan opile jateko, ni beratarra naiz, berez, eta nire etxe ondun badago errota bat. Astero, zintzen opile egiten. Ikarri gustatzen. Bai, ezagit, igual... Haurdunaldi bakoitzin 20 kilo hartu izan dituen. Opilekin esker honek, begira, da produktu bat astuna, baina da poto batzen du, Eta gero ere geratu nintzen haurdunaldi zin ibiliz, eta, bueno, jan bai, ibili batez, baina bai. Honek egiten du, da zereal guztietatik kalorikoena. Horregatik, normalean ez dugu ikusten Ameriketako kanpotarrak ez dugu guzteko oso meak, Daude, bere... Haure bere tamainez, ona haitzona bineon, gauz duzi bezala bere tamainez, ez? Bueno, orduan hau ja urtu da dena, ikusi? Ze pinta. Nola urtzen da dena, eta ja pusketan zatituko dugu. Gero ere bai, bisitetan, egiterakoan bisitak eta talotailerrak, jendeari eskaintzen diogu dastaketa bat jartzen dugu. Eta orduan zatitzen dugu lau pusketan eta bakoitza jaten du zati bat. Gero jendeak garatu daiteke bazkaltzera, eguerdian jatera ere bai eta faltzera. Baina orain bisitetikin etortzen denean eta joan behar dena beste leku batera, jatetxe batera bazkaltzera, gutxienez ematen dugu aukera dastatzeko eta jakiteko zer nolako zapore daukanez zuek egindako lana. Bai, produktua hartzea eta gutxienez zer den jakitea, ez? Igual askok, joan behar gara jatetxe batera edo, probatze dute pixko bat, eta gero ja, gustatzen batzaie, igual beste egun batean etortzen dire jatera. Zuen gara edo jatera, bazkaltzera, faltzera, edo zer den, ezta? Zer eman izun, opinekin normalean zer jatzen dugu lagungarri dateko? Bueno, gu daukagu edozein gauz, baina gehien eskaintzen duguna, eskaintzen dugu, zati gure produktu bada baztangoa, da sagardoa, bale? Orduan, gu lan egiten dugu, hemengo sagardo gile batekin, dela larraldekoa, lekadozkoa. Badu konbentzionala eta ekologikoa, baina gu bakarrik egiten dugu lan ekologikoa. Eta orduan, da baztango produktu bat, eta hemengoa, eta orduan eskaintzen duguna da, eta jendea oso konten dago, oso sagardo goxoa delako, eta gustura edaten dute, eta jendea gutxienez ona etortzerakoan, aukera ematen diogu hemengo gauzak jateko, karo. Aldugun neurrian ematen dugu alduguna hemengoa. Azkenean. Eta orain ja garatzen dena da bakarrik. Obena, ez da? Ni hortzu lani nahi zen bitxartian, dauzkat papilas gustatibas deitzen dien, bueltaka. Probazazu nahi bale mozu, hau da, hemen orduan digeratzeko zen txistorra bi alde eta bi alde xingerra gaztakin. Hoi da pixka bat, hola eskaintzen duguna da. Zua espertuta zadaia, opila jatez? Begira, nik lehen ez non jaten asko, baina orain ez nasa espertzen, jaten dut oso gustora.
Eta nahi gustatzen zaidan ere bai asko, hemengo jende asko jaten duen ere bai, dena, hola gazta, baina txokolateak. Txokolate. Jendeak harritzen da, baina ni txikitan jaten nuen hola, guk ere bai. eta du gatzetasun eta dultzea hori, eta ere bai arrasona da bai. Bueno, orduan, probatuko dugu, bai. Bai, probatzazu abertze iruditzen zaizun. Desberdina Ikusten da. duzu, zer nolako txikle antza hori edo hartzen du, ezta? Bai. Eta gazta hutsakin badirudiz, ez da, baina geratzen da oso. Bikaina. Bai. Nerea segurazkire zuri ikarri zuen bide maiten dizut. Espetu berko zu pixko. Bikaina, Felipe. Ba, Eta gero, pues, nahi balen motu zerbait, pues, indar goiagokin edo zerbaitekin, bai, pues ja txistorra edo hirugiarrak berak ja ematen dizu gazitasun hor. Baina gazta eta taloa hartzen baduzu puntua gutxora gatzakin, pues oso ona da. Jendea uste du, izan behar da oso osoa. ez bat ere. Ez da. Puntu ona hartu dizu zen, eta ez du ez gazti puntu hori, eta ez, ikarri ona benetan. Eta gainera niri gustatzen zekien bazalakuk. Finak eta erre puntu horrekin. Ez, mas hori bueltaka bin daukala itxekritzen dela, zain niondikan itxekritzen. Bai. Geratzen da, Bikaina. hoi nahi dugu, lortu nahi izan duguna da, kizkurtzea gainetik, eta horrek, kizkurtasun horrek ematen dio ere bai, hartuari gusto gehiago atatzea. Askotan, erretzen zaie, sua piz gehiegi egiterakoan, baina hau, da kolore dorau bat bezala edo, Bai, inbar da, bai. Egin, ogi bat bezala. Ez da beltzatzen. Ez da beltzatzen, baina egiten behar da, ongi egosi. Dago bikaina. Dolaria ere baduzu hemen. Horren irudiak eta erakutsiko dituzu baitere. Ni dolarea erakusten dudanez, pues ere bai jendea nahi du probatu ere bai. Orduan, karo, bisitan dolarea ikusita gero, irina ikusita gero eta jata gero, pues sagardoa ere bai jendea gustatzen zaio. Zatik, bueno, hemengo jendea ohitua dago, baina igual guri etortzen zaigun kliente pilo bat dire kanpotarrak ere bai. Claro, hemen Eta igual ez dute ezagutzen zer den sagardoa eta zer... ezagutzen dute sagardo asturianoa gehiena. Bai. Edo ere bai Gipuzkoako sagardoa. Dela gaziagoa. Hemengoa da tarteko bat. Ja. Eta arduan, pues, da berezia, baino jendeari asko gustatzen zaio, eta etortzen denean bai Gipuzkoako jendea eta Bai. Asturiasko jendea Bai. arras gustatzen zaie hemengo Seguro sagardoa. baietz. Bueno, Felipe, txotx. Jo. Ni hainbat saio egiten batut berriz ere 20 kilo lohituko naiz. Baina Bikaina, ona ez bikaina. Ongi, sagardoak taloari iten dio ongi. Bikote, zoragarria, Bai. first date, ikagarri ona, Ekin du bikote bat, Bai. berezia, bai. Arras, Ere bai, arras. klareteakin ere bai. Nafarroko klareteakin oso ongi joaten da. Eta ardoa, bueno, ere bai, gu eskintzen dugu ere bai Nafarroko klaretea, mainerukoa, eta Nio normalean jendia, sagardo da, ezta? gu eskaintzen dugu beste gauz bat, baina gu jendeari baten dugu hobekiago dela, sagardoakin hobekiago hori, delako, bai. eta ere bai hemengo delako. Behintzat hori dasta dezaten eta ikusi dezaten biek elkartorikan Bai. zer nolako sensazio edo dakoan, ez? Oso ona, lotzen dute oso ongi, sagardoa. Ikaragarria. Eta hain probatu beharko duzu, Txistorrekin, txistorrakin edo hirugarrakin duzu. ni xingarrekin hartuko, Pues bai? zingerrakin uste dut hoi dela. Ez? Berriz ere, Hoi duzu txistorrakin. hau txistorrekin, bai? Bai. Bale, eskerrik asko. Du gazitazun pixka gehiago. Mundiala. Boa. Mundiala, eta gainera, beti denik, jan izan duguna, arras, ezagin noleran, arras gustura jaten baitugu. Da, gureteko zapore bat ezaguna, Bai. eta oso barneratua edo, ez? Bai, Baina bikaina. Azkenean nik kontatzen diet bizitetan ere bai, iparraldeko euskaldunontzat artoa 400 urtez izan da produktu garrantzitsuena. Gure landetan jarri duguna, uri gabe,
jendeari onura eman zionelako tiru asko ateratzelako hartuaren inguruan, jendea jana zuen, dela garrantzitsuena, zatik, karo, beste urakin orain egiten du ura, baina lehen egiten zuen gehiago. Ja. Orduan, karo, lehen produktu askok ezin ziren hemen landu, eta orduan jendea gozezik ateratzen hartuaren gatik. Ikarrizko garrantzia daukala. Gure zonalderako eta gure ekonomian dako hartua izan da produktu igual. Nahi eta nahi ezkoa. Baizu, Felipe, bisita ikaragarria, bikaina, ni behintzat, erratin duzut, niretako jakirik, ezakit gehien gustatzen zailena, baina horietako bat behintzat bai, hala da, gehien zuna. Eskerrik asko nitz, Mila esker zuri. munduko suerteik hoberena opa dizut, eta zuei ikusi duzu, Amaierko errotan zer nolako plan ona, bisita gidatuak, baduzen nun loin, nun zeian, eta gauz ahitz-ahitzonak, badakizue zaindu, elikadura, jaten duguna omen gara eta zer erran, ongi izan, zaingu, eta hurrengo arte berriz hemen egoren gara. Nafarroko janariak saio batean, adigon. Aio! Aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.